Ez dakit nondik eta nora, baina alderdi komunistakoek esan zioten Carmeni Iparkaleko etxe hartara joateko. Ez dakit nor izango zenaren kontaktua, nork bidaliko zuen bertara. Baina egia esan, non egongo zen bada seguruago gerrako heroi baten etxean baino. New Yorken atsegin dut museo txiki bat, ez da MoMA edo Metropolitan bezain ezaguna, baina benetan merezi du bertara joatea. Gizakiaren neurrian eginiko museoa da, etxe bata eta izatez. Central Parkeko hegal batean dago, bertan Henry Clay Frick industria gizonak bizian batu zuen arte bilduma erakusten du. Egile ezagunen kuadroak daude han hemenka, Goya, Vermeer, Turner, Monet eta besterenak. Museoa etxe bizitza bat zen, eta kuadroak geletan daude sakabanatuak. Egon gelan, Giovanni Belliniren San Francisco desertuan izeneko kuadroa dago. 1480an pintatua. San Franciscok argia ikusi zueneko eguna azaltzen du. Txorien hizkuntza zekien santu huraxe. Aita, San Franciscoa, halaxe deitzen zaio euskal kantu zaharretan. Zerura begira dago, eta ondoan asto bat eta artalde bat daude. Ezertaz konturatzen ez direla. Baina artelanaren gauzarik bitxiena bazter batean dagoen paper puska da. Haizeak eraman du papera santuaren etxetxotik kuadroko eskerreko aldera. Paperean Giovanni Bellini ipintzen du, egilearen beraren izena agertzen da kuadroan.